Haupa adunako ikasle, irakasle eta gurasoak. Gaur erakutsiko dizuet gure eskolako blogean nola egiten dien iruzkinak. Bai? Hemen ikuste duzue lehenengo sarreratxoan, horri nagusia, lehenengo sarreratxoan iruzkin bat eginda daola. Bigarrengoan ere bai, eta hirugarrengo honetan ez dago. Beraz, hemen klikatze baldin badugu iruzkinak ez jartzen duen hortan, agertuko zaio, hemen karratutxo bat. Hemen goran, daukizue esplikazioa baita ere nola egin behar da. Daukitxo honetan, nik Ctrl V ingo dut, pegatuko dut idatzitakoa, eta hemen jartzen duen bezala, izena URL aukeratuko dut hemen, jakiteko zenek egiten duen iruzkin hori. Kasu honetan, nola ni naizen, jarriko dut, Iñaki Pagola, eta URL hemen berakoa ingo dut utzi. Egin aurrera, eta gero, argitaratu, iruzkina. Hemen beran azaltzen da ez naiz robota. Hau da, gure bloga ez infektatzeko, ordenadore jakin behar du, ez gehala robota. Orduan, klikatuko dugu hor, eta hemen batzutan galdetzen dizkigu galdera batzuk. Hautatu, sutetako urgune bat. Hau hemen, honei. Eta honei, eta emango dugu egiaztatu. Ez naiz robota. Ja esan dit ez naizela robota, eta ingo dut argitaratu. Txengo dugu pixkat, eta ikuste zuen bezala, hemen Iñaki Pagolak ja argitaratu du. Beraz, hemen horri nagusia jute baldin magea, ikuste dugu, hemen iruzkin bat badago, bazean hemen bestea, eta hemen dago guk oraintxin deun iruzkina. Besterik ez, animatu zaitezte gure eskolan iruzkinak egin, da denan artean ea pixka bat martxa ematen dion. Aio!